Kaixo, Agir! Kaixo, Joni, egunon? Egun! Ondo? Ondo! Eta zure bai? Mila esko etortzagatu benetan. Ez da ezer. Aitezagain eginotzukoa. Eginotzukoa bai? Bekia munduan ibilitako esan dezakegu agoraz bat asko ibilizea bekia mundua eta okak ez dago lago behiko amakadan asizien eguneniko tabernetako begutxo txapelketa batean edo. Bai. Bueno, informazioa bilatu duzu, Bai, bueno, bertso mundu beti gustatu izan zait, bertso zalea beti izan naiz, jare oso bertso zalea nun, eta nire bai, eta lagun artean parrandan da kuadrilan da ibiltzen ginean, baina, bueno, ez du inoiz jende aurrean kantatzeko ilusio handik, gogo handik izaten, parrandako bertsolaria nitzala esan dezakegu, eta, bueno, parrandako bertsolaria izan da, toki egokia da, ez? Tabernetako bertsolari txapelketa batean kantatzea lehenengoz jende aurrean. Donosti egunaren bezperan egiten da hernanin, urtero taberna batean. Bai. Urtaileak emeretzi, hori da. Eta, bueno, antxe hasi nintzen jende aurrean lehenengo kantatzen, eta, bueno, gustora. Esan dezakegu bekia munduan ez da oikoa. Olako debutak egitea edo olako plazak, ez? Bai, egia esan bai, bueno, garai hartan eta orain ere bai, bertso eskolek eta boom handia dute, eta aurrak ere eskolatik hasten dira kantatzen. Eskolartekoak eta... Hori da, eskolarteko txapelketak, eta, bueno, pixkat eskolan ere hizkuntzaren edo euskararen lanketan, barruan, bertsolaritzan programa bertsozale elkartetik eta sustatzen da. Eta horra hasten dira gaur egunean gehienak edo bertsolari gehienak. Ni ez dakit bertsolari kontsideratzen naizen, Bai, Bueno. Bai, bertsolari mota asko daude eta horietako bat bai. Eta, bueno, zuk esan duzun bezala, ezoikoa edo, bueno, garai batian esaten zana, berez ikasita edo, bueno, bertsolaritzare ikasi daiteke noski eta praktikatu daiteke eta bide ezoikoa edo, bai, hola daiteko dugu, bai, ezoikoa. Zagit eskubitu zenuen bertsolaritzan munduak. Bueno, azteko eta behin lagun giroa, ez, denek bilatzen duguna, ondo pasatzeko giroa, euskeraz ondo pasatzeko giroa, eta hortik gero da ate asko zabaldu dizkiten mundu bat izan da bertsolaritza, ez bertsolari bakarrik, baizik eta antolaketa mailan, gai-jartzaile ere ibili naiz, auzoan, bertsozale elkartean ibili naiz, eta ate asko iriki dizkiten mundu bat, ez? Euskerazko mundu bat, zoritxarrez gero eta zailagoa dana gaur egunean bilatzen, ez? Eta okak ez banago, ez ziren ibiliago irakasle, edo ez? Bai, ibili nintzen irakasle nahiko modu ez formalean Ereñozuko txirrita eskolak ere txirrita izena du baina, gure auzoko bertsolari hori. Eta bai, han ibili nintzen urte batzuk, bueno, lehen esan dizudan bertsolari elkarteak antolatzen duen hezkuntza arautuko bertsolaritza irakaste formal hortik, hasi baino lehenago, Ereñozuko eskolan ere, ni baino Floriano Jarbide, Ereñozuko bertsozale eta bertsolari adineko bat, ibiltzen zar, eta bera keskatu zian pixkat, umeekin da ibiltzeko eta pixkat zaharregia zan eta errelegu emango nion, eta ibili nintzen urte batzuk, nire lehengusua Ibon Minerekin txandaka, bile batea, eta Ereñozuko aurrekin. Guazen pixka bat bertsolaritza ibilizeneko, alegia bertsotan ibilizeneko, zetak kokatzen zinean, edo nola kontrolatzen zenu gaiak ematetik bertsoa burtatzerainoko isilunean, ze beti esaten isilune hori
tentsio izugarria sartzen ikusi dago luan. Bai. Bueno, igual, galdera horrek igual nik ere isilunia sortuko dut, nik gutxi bilin nahi, berso zean. Eta egia esan, bai, oik, azkenean bersolari izan miresten, nik egin meristen dutena da, ez? Goltza gainean egote hori, eta hor kontrolatzea zure burua, bururitasun horiek, momentu horiek, eta horietan, zuk esaten duzu bezala, isiltasun horiek kontrolatzea, edo intzia da, ez? Eternuak egiten dira, jendearentzat. Eta norbera entzat berriz oso motzak ez, porque azkar juten da, konturatzen zea, pentsatzen aizean denbora luzeegi doala, eta oso zaila da hori kontrolatzea ez. Eta hori ere entrenatzen da, eta ikasten da, Baina nik egia esan, oholtza gainek hori ez nuen gehiegi ikasi, eta aldendu ere hortik egin nintzen ez. Baina momentu horrek badu bere magia, porque barru naizea pentsatzen, baina aldi berean burua mila frentetan dago, ez? Gaia pentsatzen naizea, berso pentsatzen naizea, baina konstiente zea denbora aurrera dikoala, eta, bueno, momentu berezia dira. Eta gai jartzailearen kasua, zetan hori agertzen ziren gaiak ematerako gagaia. Bai, bueno, bat denetik, aktualitatean edo, egia esan gai jartzailea eta berso elkartean askotan komentatu izan den zea da ofizio bat, da? Oso ofizio polita, oso ofizio berezia. Baina, claro, beste ofizio batzuk edo literatura, gertatzen da bezala oso ezkutuan behar dezun lan asko dago, ez? Azkenean, berso saioan ordu terdin aurkezten dezuan, beste bada gai jartzailea beste aurkezlea, baina, askotan bat berdin egiten ditu. Ordu terdin agertzen da, baina gaia prestatzen, pasatzen dituzu igual, asteak, egunak eta hori, ez? Eta pixkat egokitu nahi dezu, zen bertsolari dauden, nun dan saioa, bolada hortan zer gertatzen nahi dan, ez? Gaur balema da saio bat, ez duzu jarriko gain dela 20 urteko, jarri ezakezu, ez? Baina egokitu nahi dezu. Horren pixkat, ni asko prensa irakurtzen dut, aldizkaritan, egunerokotasunean oinarritzen naiz, eta gero saiatu izan naiz lekura, momentura egokitzen, ez? Bete jakiten dezu zer bertsolari egongo diren baino, nahita ezkoa da hori jakitea. Noski nik uste baiet, bat gertalikeke, zer aldaketa izan dela, bersolari gora besten bat, baina pixkat egokitzen dezu saioa, ez? Gaur egunien gaina zorionez, bersolari oso anitza da, bersolari mota asko daude, eta, pixkat horrea egokituta, gai berdinak ez du funtzionatzen bersolari guztiekin, akaso gero sorpresak ematen dituzu, baina, importante da jakitea zeini eta zer bilatu nahi dezun, ez? Gaur egunean gainera bersolari behar ere esaten duzu, norberetik kantatzea gustatzen zaiela, orduan pixkat bide hori errestu nahi diezu, edo pixkat jarri nahi dezu, beretzako egokiak izan ditzen gaia. Nola agertu beharko genuke bertsolaritza, ze ikuspuntutik ikusi beharko genuke? Ostras! Galdera sakona. Bai, nik uste arlo sozialetik asko dula, ez? Bertsolaritza beti esan izan da, ez? Herriaren ahotsa izan dela bertsolaria, herriaren ahotsa, norbere ahotsa da, baina bai herriko gai problematika sozialei, egoera sozialei, umoreari, bizitzari lotutako zerbait da, ez? Kultura orokorrean dan bezala, baina, ahoz egiten dana, momentuan egiten dana, hanik oso arlo bizitzaren eta arlo sozialari lotuko nioke. Eta horrela ikusi beharko genuke humorez eta... Bai, eta gaur egunean pixkat, politikoki zuzena da esatea, baina adineko hauek edo esaten dute humorea galtzen ari dela bertsolaritzan, beste motatako bertsolaritza bat egiten da, nik uste dut humorea ere badagola, zabaldu indalen esan dagoak, anitzagoa da askoze, ikuspuntu diferenteak ateratzen zaio, humorea genero ikuspegitik ere humorea aztertzen da ari dira, nela bakak piston lan egin du hortan, beste batzuk ere bai. Humorea ere zaila da definitzen, humorea ere zaila da beti ateratzen, da nik uste pixkat aldatzen ari dela, ez? Baina, badago pixkatzea hori, ez? Lehengo humoreko bizitasun hori galtzen ari dela, nik uste badagola oraindik ere, baina
hori esan behar du, humorea beti dago presente, ez? Bai, nik uste dut humorea bertsolaritzaren ezaugarri nagusienetako badala, beste batzuk ere badaude, baina humorea bai, eta jendeak hori bilatzen du, eta erantzun azkar hori, txispa hori, bueno, bai, humorea bertsolaritzan baiti dago, eta egongo da. Zuk, zer jaitzo duzu, igual esan iaztu baino, zer jaitzo duzu bertsolaritzagatik? Bueno, nik ez dakit izaeran parte bezala, azkenean ni euskalduna naiz, Euskal Herrikoa euskeraz bizi naizena, eta euskerazko kultura adierazpide indartsu bat da, eta horren parte sentitzea eta horren, barrutik, ez? Gainera, jadronetako bertsolari edo parrandatako bertsolaritik hasi, gero txapelketetan ere pixkat ibilbidetxo bat egin dut, plazatan gutxi, gero bertsozale elkartean, barru lanak egiten, bertsolaritza beste ikuspuntu batetik, eta hori dena ezagutziak, eta lehen zan mundu asko, ate asko zabaldu dizkit, persona pila bat ezagutzea, persona gainera, karpen izugarria egiten ari direnak herri hontara, eta niretzat hori lujo bat izan da, eta persona bezala ere, aldatu arazi naula, hazi arazi naula, eta asko eman dit bertsolaritzak niri. Elkartean kristolana egongoa, ez? Bai, bertsolaritza, bertsozale elkarteak, 1987an sortu zen Euskal Herrikoa eta herrialdetan beste batzukoa zeuden. Pixkat esartzen da, ez, bertsolaritza toki jakin batzutan, inguru batzutan, mendi ingurutan, edo zehola, eta pixkat, ez dakit, hizkuntzarekin batea lotuta dikoa, ez? Ez dut esango galtzear, baina, ez egon gaur egun dagoen egoeran, ez? Eta bertsozale elkartea sortu zuten, eduki zuten bizi hori, pixkat bizi berrituen bertzala bertsolaritza, beste gune batzutera eraman bertzala, pixkat ikerketa egin bertzala, transmisioa lehen esan deguna, aurrek, eskoletan, ez bakarrik bertsolaritza o bertsolariak sortzeko, baizik eta aurrak euskeraz da euskal kulturarekin harremana izateko, eta hori dena eraiki du bertsozale elkarteak, ez? Eta eraiki du baina oso bisio batekin, ez? Herrialde bakoitzean hizkuntzaren egoera edo bertsolaritzaren egoera oso ezberdina da, hortik abiatzen da, eta gero denon artean Euskal Herriko bertsozale elkartea, eta baina lan erraldoi bat egin dula eta egiten jarraitzen dula. Eta editzak bertsolaritzatu kanpo ze zaletasun ditu, ze gutetzen zaizu egitea? Bueno, kirola asko, gustatu izan zait, futbolaria izan nahi, baitare gazte denboran, oain ezin dut, adinak ez du barkatzen, eta naiz futbolean ibili, baina geroztik kirola beti izan dut, korrika asko ibili izan naiz, mendia asko gustatzen zait. Kirol munduan ere pixkat, ez dut esango berdinak bilatu ditudanik, baina, bertsolaritzak eman dizkian gauza antzeko asko, kirolak, futbolak, taldetasuna, zeak ere eman dizkit, ez? Askok futbola hartzen dute, ez dakit sataniko balitzu bezala, ez? Baina ni ez oso futbolzale izan naiz. Zaletasun itxu horrek, eta gaur egunean futbola bilakatu dan horrek beste aparte utzita, baina kirola, futbola kirol bezala, niri asko eman dit, ez? Eta, gaur egunean kirolak ere ematen dit, zoritxarrez, adinak eta sasoriak ez ditu baimentzen asko egitea, baina neurrian, bakoitzak ere neurrin. Sasoiak ikusten zaizu. Bai, bakoitzak bere neurria bilatzia da, kirolean ere garrantzitsuena, eta ikusten deu pertsona oso aktibo bat zara, eta mila esker etortzeagatik benetan. Zuri gonbidatzeagatik. Zuk indezu espionajea, baina nik ere indet eta zure aktiboa besteri izan baino zu ere bai, ez? Ikusten dut egunero egiten dut elkarrizketak, ez? Bilaleko diego oso handia guba ikusi lehen. Noski. Agur! Aio, eskerrik asko.